Koruko Andre Maria Basilikan emaniko mezako homilian, pobreak epaitzeko orduan kritika errezean ez erortzearen garrantzia azpimarratu zuen Fernando Gotzain jaunak. Kristauen batasunen aldeko otoitz ekumenikoa Donostiako jesuiten elizan ospatu zen. Otoitzaldia Kristauen batasunaren aldeko otoitz astearen barruan kokatu zen. Aurtengo goiburua hauxe izan da. Maite ezazu jauna, zure jangoikoa, eta lagunurkoa, zeure burua bezala. Azpeitiko epaitegia gaintzat hartu du Zestoako parrokiak Elizondo etxea okupatzeari buruz jarritako demanda. Hala, demandatuak eraikina berehala uztera deitu ditu. Horrez gain, Elizak eraikinaren jabetza berreskuratzeko eskubidea duela aitortu dio epaiak. Urtarrilaren 22tik 26 Donostiako Elizbarrutiko langileak ikastetxeetara joan izan dira bakearen astean ikasleekin ekintzak burutzeko. Gaur bakearen asteari otoitz anitz batekin eman zaio amaiera. Bertan, Fernando Gotzainak parte hartu du.